Ni June Olazabal Salaberria naiz, eta 16 urte ditut, hemengoa naiz Hondarribikoa, eta ilka lau barkoan nabigatzen dut, ni bakarrik egiten dut nabegatu barkoan. Orain Europako txapelketatik nator Poloniatik. Oso esperientzia polita, zeren eta maila handiko jendea ezagutu dut, eta haiekin nabegatzeko aukera izan ondoren oso ondo sentitzen naiz, oso harro, gogo askorekin jarraitzeko nivel honetan nabegatzen edo. Bertan kondizio oso ezberdinak izan dira, zeren eta Polonia hemendik urrun dago, baina zenbait egunetan egon gera adaptatu ahal izateko, eta oso ondo bukatu dut Europeo edo txapelketa hau. Eta Los Angelesera, mundialera noa. Helburuak buruan jartzea ez da hoberena, zeren eta buruan presio handia sartzen zera, baina nire helburua Los Angeleseko mundialeko txapelketarako da ikasi dudan edo esfortzua egin dudan urte oso honetan hor plasmatzea eta saiatzen hoberen egitea eta ikasi dudan guztia hor egitea eta saiatzen ez nerviostea eta hoberen egitea. Momentuan egoen ez nuela sinesten Poloniako jendea, gero ere esperientzia maila